¡Ay, soy yo! Arracha el león. ¡Semur! ¿Honguita azul? Ay, no. Bueno, no favor, es esto no suena. ¡Ay, zombie! Hori da bai, nere ¡Ne! euskalkian nafarra era da bai, beratagan ez da, haitzongi. ¡Ne! Bai, bueno, euskalki guziek dituzte goza politak ¡Ne! ez. ¡Ne! ¡Euskalkietas! ¡Así gabela! Bai. Aseko gara egin duzun fiskal azkeneko urteri buruz zerretatu zen 2009an. 2009an zer gertatu zen? Ez zuten izendatu elurriareko Ah, bi zuzendari. mila eta hemeretzian. Bi Emeagatzean. mila eta hemeretzian bai. Bi mila eta hemeretziko irail azkeroztik, Elhuyarren zuzendari nagusi edo koordinatzaile nagusia naiz bai. Nolatan. Ba, bertan ari nintzen lehendik ere lanian. Erauki ditut, ja, 9 urte lanian Elhuyarren. Lehenago partaidetza eta euskarako proiektuekin, aholkularitza arloan. Eta lehenagoko zuzendariak Leirek ardura utzi behar zuela. Eta, bueno, ba, lantaldean aukeratu egin behar zen lankide berri bat, zenbait izen jarri ziren mahai gainean, eta tartean zegoen neria. Eta, bueno, azkenean elkarrizketa batzuk egin, proposatu egin zidaten, eta azkenean onartu nuen, eta bari, ba, 2 urte pasatxo da aramazkit Elhuyarren lantaldea gidatzen edo. Esango bidazu aberrazgarria dela, ondo zaudela, baina agudura pisutxuare bada, noberaren zatez. Bai, beti olako postuek bi aldeak dituzte hori da ez, Ba. esan duzuna, polita da, asko betetzen nau nire lanak, gustatzen zait horrelako erakunde bateko gidaritza izateak hori badu arduratik eta badu betetzen zaituen honitzetik eta suerte edo privilegio puntu hori ere bai, ez? Baina dute gauzagitze politak, aurreratuak, Euskararen garapenerako, ba, garrantzitsua den erakunde batean aritzea eta gidaren lanetan, ba, profesionalki honitz betetzen nauen arlo bat da, baino ba, egia da. Ardura ere bada, ehun lankide gara, gora berak sortzen dire, Pentsa. finantziazioa bilatu behar da, harreman honitz eduki behar da, enpresekin, administrazioarekin, herritarrekin, herri mugimenduko eragileekin, eta, bueno, egun guztiak ez dire berdinak izaten, baino balantzean jarrita, niretzate lan polita eta pozgarria da. Bi urte damakizu elu ez da denbora asko, baina zerbait emango zizunez. Wow, nitz, nitz, nitz. Bueno, batetik Elhuyarren nik lehenago 7 urtez alor jakin batean lan egin dut, eta banuen nire erakundearen ezagutza, eta banekien zertan ari ziren lankideak, baino 2 urte hauetan batetik ezagutza honetan zera handiagoa lortu dut, eta gainera bueno, ba, nire ikuspegia edo nire ildoa aportatzeko ere aukera gehiago eman dizkit. Eta gainera, bueno, ba, erakundean momentu honetan, agitz momentu politian dago, batez ere, ba, hizkuntza teknologia, akademia artifiziala, Euskara eremu digital horretara eramateko bidean aukera handiak ematen dizkigulako, ez? Eta nertzatakitze pozgarria da alde horretatik, ez? Gainera, nire ibilbide guzia nolabait Euskararekin loturik egin dut. Eta bueno, ba, orain bertze esparru batzuetan Euskararen baitan ere, ez? Eta hori, ba, ildo aitz diferenteak, ba, Teknopolis programa egiten duen jendearekin, aldizkarian dabilenekin, aholkularitza lanetan, itzulpengintzan, hau da, alor guziz diferenteetan, ez? Edo ikusten duzunean, ba, hainbat teknologia garatzen ari garela, orain arte Euskarak ez zituenak, ez? Adibidez, itzultzaile automatikoak, edo hizketa ezagutzaileak, hau da, testuak, ahotsak testu bihurtzekoak, bueno, horrelako gauzetan aritzea polita da eta betetzen zaitu bai. Ba. Euskarako zera hori ere komendatu duzu eta
Etorrizai, igual, agaiogi, belutxotatik, etorriko zizaisunez. Nondik etorriko zitean? Belutxo mundutxuk. Ah, bueno, ez dakit. Euskararekiko zaletasun hori bai bi, nuke biak elikatu ditula ez, baina gero nire guneroko lanak zer ikusi guti du bertxo munduarekin. Zaletua naiz eta gaztetatik bertso munduan eta ibili naiz, kantuan gutxi, nahiko txarra naiz zelako hartan, baina bueno, bertsolaritzak ere baditu bertze eremu batzuk eta bertze alderdi batzuk, eta batez ere, ez bakarrik, baina batez ere epaile lanetan arotxe naiz. Nogela zalantzen nuen, bero jartzaia edo epaile. Jartzaia ere ibili izan nintzen, gazteagoan nintzenean, gero epaileak behar zirela, proposatu zidaten, eta horrela hasi nintzen epaile lanetan, eta gai jartzaile lanak pixko bat alde batera uzten joan nintzen, kazetari gisa ere bertsolaritzan espezializatua eta dexente aritu izan naiz, eta gero ba, bueno, ba, elkartean laguntzen, eragile gisa, eta bueno, altzenetan eskubatu botatzen ere ibili izan naiz, bai. Epaile lana gogoa izango da, bai, Bueno, jendeak hala ikusten du, kanpotik behintzat, ez? Jendeari iruditzen zaio gogorra dela, niretzat plazer putxe izan du da. bakarren batek deituko dit masoka, baino. Bakarren ez egin dago polita, eta duen, aixoten. Ba, begira, niretzat paile lanak eman dit aukera bertsolaritzaz bertze modu bat ez gozatzeko, bertsoak modu haunitz konzentratu behar duzu lan hori egiteko, ez? Eta adi-adi segitu behar duzu bertsoak goitik bera, ez? Akats bat non dagoen, batez ere ia zer sarituko duzun, zer nola atera dion txispan, nola heldu dion gaiari, bertsoaren azterketa oso sakona egiteko aukera eman dit, ez? Eta niretzat zoragarria izan da, 24 urte zaritu naiz txapelketa diferentetan epaile lanetan, eta bertsoa zukutzeko barrutik aztertzeko aukera honitz eman dizkit. Adimena ere, uneogo egon behar eta prestez. Bai, bai, hori bai eskatzen du, ez? Eta konzentrazio handia eskatzen du, bueno, ez da baixa, alde horretatik, eta gero, ba, entrenamenduak egiten ditugu antzinetik, epaileen artean konfiantza irabazi, gure artean ere, bueno, ba, zertan nola puntuatuko dugun, zer irreparatuko dugun, zer den importantea, zer ez, horren inguruan eztabaidatu, formazioa jaso, ikuspegi berriak, ez dakit ez, garai batean arauak adibidez zeuden, hau zigortuko da, hau zigortuko da, eta gero aldaketa bat egin genuen, eta gehiago zer sarituko zen, non jarri, eta bueno, ba, evoluzio bat baino bai, gero lanak eskatzen dizu, adi egotea, konzentratua, batzutan bertso saioek hiru ordu edo, adibidez Euskal Herriko txapelketako finalak, goizta arratsaldez, nekagarria da, baino ni txapelketetako finaletatik atera naiz, bertso guziak, aditu ditu dela, eta hori ba, sehiztaztu atutan ez da erraza. Gozada bat. Baina gozada bat. Ba. Nik hau nitz disfrutatu. Ez gai ikusten zaizu, ebe pagean eta hori gutxi sentitu dezakete. Izan dutu txabelketak, plazetan egon zaga, Zerolako sentsazioa da momentuak bertsoa entzun eta ondoren epaitu behar hori zuen dute zetan kokatzen zaga. Bueno, batzutan ez da baxa egia da. Badaude bertsoatzuk apen zuletan nik hau nola puntuatuko dut. Bertsoatzutan baxa ateratzen da. Baina horren entrenamendua da importantea, lehenago aipatu dizu dana, ez? Irizpide batzuk daude, guk entrenatu egiten dugu bertsoak adituz, bertsolare diferentenak, egoera diferentetan,
eta gero hoiek gure artean lantaldean komentatuta, ez? Da, jo, ba, neri hau gustatu zait eta honengatik hau saritu ingo nioke, eta orduan beste batek kontrasten arte dizut bai, baina hemen uste dut batetik dago alderdi teknikoa, baina dago emozioak nola islatu dituen, nola gaiari nola heldu dion, ze metafora edo ze irudi erabili duen, ze esamolde, euskara aberatsa erabili duen edo ez, ideia gitzarrak pikatuak erabili dituen edo ez, orduan, bueno, alderdi haunitzetatik ez, eta gaur egun ba, genero ikuspegia, aniztasuna kontuan hartu duen, ez dakit ez, benetan sinisgarria den kontatu duen edo ez, orduan, entrenamendu horrek ematen dizu ere segurtasun bat. Lehendabiziko aldietan ba, beldur gehiago horrekin joaten zara, gero beldur gehiago egin ditu egiten dire, eta ba, ez nuke erranen modu automatikoan behin ere ez ateratzen puntua, baino egoera batzutan erraixago. Ba, eta bat zer entrenamenduak, norekin zauden epaitzen, talde giro hori baldin badago, ba, bestuagoa sentitzen zara, erraixago egiten da. Nik erranen nuke saioaren maila zenbat eta handiagoa izan, orduan eta errazagoa dela epaitzea. Euskal Herriko txapelketako finalean epaitzea errazagoa iruditzen zait, ba behar da eskolarteko batean baino, ez? Ba, eskolarteko batean agian akats gehiago daude, baina alegina handia ikusten, zu 14-15 urteko gazte bat, lehendabiziko taula gainera igotzen ari dena, sekulako alegina, gauza dena bertso bat teknikoki nahiko txukunera mateko, ba, bere akatzekin, bere zerekin, baina ezin duzu ez dara larrutu, ezin duzu utzi handik zera ez, aterako litzatekela bertsoren gehiago ez duela egin nahi ez, orduan agian egoera horiek komplikatuagoak dire epaitzeko, baina, bueno, barrera ikasten duzu ez. Bai, bizuka bai, zaindu prozesu horien, berraien ikasko eta prozesu horien. Bai, bai, ala da. Eta pixka bat, bueno, ba, zailtasunak ere topatzen dituzunean, hor segundo gutxi izaten dire, baina ondoan dituzun epailekin komentatu, edo gero saioaren ondotik, ba, hartu eta jo, ba, bira, ba, horrela sentitu naiz, edo goera zaila hau tokatu zaite paitzea, zuen nola bizi izan duzuen, edo nola... Eta, bueno, ba, gero bakoitzak ere bere sentsazioak eta bere moduak izaten ditu, baina... Ja, akatu ingo jazu egiten ezako ezo, baina eske galetu behar duzu. Bota. Egon gara ezketan epai lanak, bertsua gaina galoak, baina zer da bertsua zuretzat. Bertsua zer den niretzat? Ba, gozamen iturri bat izan da, kultur, adierazpide, polit desberdin bat. Uste dut, sekulako zortea dugula euskaldunok, ez? Kultura guztiek ez dute mantendu ahozkotasuna modu horretan, ez? Eta niretzat, magikoa da, eta ikustean horreitek hain segundu gutxitan ideiak hain ongi garatzea, hain ongi jostea, eta hori transmititzea, ez? Eta sentsazioak, emozioak transmititzea, zerren magikoa da, ez? Eta, bueno, ba, kultura haunitz gustatzen zain, antzerkia, dantza, musika, literatura jarraitzen ditut. Baina bertsolaritzak, segurazki, ba, bateko tasun horretan emozioak gehiago azaleratzea eragin izan dit. Eta, uste dut hori, ez, ba, badaude, bertsolaritza bezala, kantu improvisatua bertze kultura haunitzetan. Bertze haunitzek, segurazki, garai batean izango zuten, baina galdu egin dute. Eta euskaldunontzat ba, bizi-bizia dagoen kultura adierazpide bat, gainera jakinduena egokitzen gaur egungo gizartera. Eta beraz, nik alde horretatik ba, ba, arro erraten aldut, niretzat badela ez dakit ez, hizkuntzatik kulturaz gozatzeko ba, elementu gorenetako bat. Gozatzea ere, ukitu duzu desente, hainbat edabideetak zemozuko esperientzia.
Ba, begira, nik kazetaritza ikasi nuen, ikasten ari nintzen bitartean hasian nintzen jardurako zenbait edabideetan kolaboratzen, bereziki tokiko edabideetan, txipitxapa aldizkarian eta telebistan, xorrosin irratian, eta Euskaldunon egunkarian, gero ere argian ibili nintzen, beti egitz lotua gondu da Euskarazko edabideekin ere ibilbidea. Idatzizkoarekin erosoago sentitu izan naiz eta oraindik ere erranen nuke hala sentitzen naizela. Gero, bueno, ba nere ibilbide profesionalak bertze bide batzutatik eraman nau, batez ere kultur dinamizaziora, politikara, gaur egun Elhuyarren egiten duen lanera, partaidetzara, baina kazetaritza eta komunikazioaren nukeroa hitz presente izan ditut beti, ez? Eta duan, ba, lan profesionala etzenean, lan profesionaletik kanpo ba, kolaborazioak egiten, edo sormenarekin lotutako gauzetan, edo idaztea nire egunerokoan agitz presente dago, ez? Eta momentu honetan ere, liburu bat idazten ari naiz, Tene Mujika beka eman zidaten, urtarrilean, eta ari naiz, gerra osteko emakumeen lanbideak lanbideen inguruko liburu bat idazten eta guztiz periodistikoa den estilo batean, ez? Eta orduan, ba, agian kazetaritza eguneroko praktika hori baino bertze modu batzutan bilatu dut gerora, baino ez, gustatzen ez zaidalako, baizik eta, bueno, lanbideak bertze bide batzutik eraman nahuelako, ez? Zeudai, ez berdina egiteko. Bai, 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 bai. Eta, bueno, nik uste dut, zera ez, niretzat lanbide izan zen momentu batean, gauza pila bat ikasen nituen, jende pila bat ezagutu nuen, hau nitz gustatzen zitzaidan, baina, bueno, bat, interes batzuk sortu ziren, eta hori ez nuen erabat alde batera utzi, baina, baina bai, orain bertze zera bat, ez? Bertze bide bat zutan nago. Jende asko ez dago baina tipitapa telebista da began eta lezakan duzuen telebista ikiki be Xabier Eukizia zuzenen Zuela, Zuela, bai, zuela. Zuela, hori da. Itxi zen, ala behar ez, laro gita emezortzian sortu zen. Tipitxapa da, baztan bidasoa inguruan sortu zen herri aldizkari bat mila bederatzen da laro gita batean, noin dela berrogei urte. Gero zabaldu zena, bale, Itzaldera ere bai, eta Iparra Euskal Herriko zenbait herritara. Eta laro gita emezortzian, telebista kanal bat ere martxan jarri zuena, ez zailtasun gutxirekin, medio gutxirekin, baino gogota indar pila batekin. Bai. Baina gero, ba, bat zeren Nafarroko gobernuak urtetan politika itxusiak eduki ditu zikoitzak, eta itxi behar izan zen telebista, ba, bitartekorik etzegoelako, diru laguntza guztiak kendu zizkioten, eta ezin aurrera egin, eta bueno, ba, Euskarak Nafarroan bizi duen egoeraren bertze isla bat edo bertze biktima bat gehiago izan zen. Eta geroztik, ba, aldizkariak ama hortzekari izaten segitzen du, erran.eus webunea du, eta eskualderako, bueno, ba, galera handia izan zen. Telebista, ez, tokiko telebista batek ematen duelako ba, bai eskualdeako esionatzeko aukera, baino hizkuntzaren garapenerako ematen du aukera jendeari ere ba, komunikazio lan horiek errazteko, eta bueno, ba, pena handia izan zen, baina ia hamar urteko ibilbide polita ere eduki zuen, eta hor gelditzen da artxibo aberats bat ez. Dokumental bat ere zuzen duzu, eh? Ongi, enfokatu eta zer da egin, eh? Bizkaba! Bai, bai, bai. Mira, hori horrek ere badu kazetaritzarekin, nola baiteko lotura, ez? Ez, bueno, ba... 2016ko Donostiako kultura hiriburutzarako proiektutxo bat lantzen hasi nintzen eta ez nengoen gustora edo ez nion ikusten atera bide nahikorik eta duan ba, pentsatzen hasi nintzen zer egin dezaket eta nerekin bizitzen nere amatxi gure amona
gure etxean bizi zen, eta beti istorioak entzuten nizkion, nola, kasiko 25 urte zaritu zen Ziburuko etxe batean lanean. Neskame edo guk gure euskalken neskato erraten duen lan. Sukaldari lanetan batez ere, baina goiz eta gau etxe hartan lanean aritzen zen. Eta haren istorioak eta beti adituak etxean, baina gero bilatzen hasi nintzen, eta inoen etzer den jasota bera bezala joan ziren emakumeen istorioak. Eta pentsatu nuen polita izan nintzela emakume horien testigantzak biltzea. Eta ba, dokumental bat egin nuen, baztan bidasoako 15 emakume elkarrizketatu nituen, euren bizipenak jaso nituen, eta horiekin osatu nuen dokumental bat neskatoak. Izenekoa eta kontatzen du hori, ba, nola batez ere 50 eta 60 garren hamarkadetan, hasieran mendiz, klandestinoki, pasaporterik gabe, laneko baimenik gabe, nola joan ziren lan egitera, bai etxe partikularetara eta baita ere ba, hotel eta jatetxetara eta hegoaldeko emakume pila bat frantsesik bat ere jakin gabe eta gero horietako honitz nola Parisera ere joan ziren lanera, ez? Eta hori kontatzen du dokumentalak eta gainera ikusi nahi duenak interneten erraz topatuko du. Neskatoak sartu eta doan ikusi daiteke. YouTube now. Bimeon dago. Ogoetu. Ikusiko dut, egin guzuge errepidean ibilen ditzu bat, gauza asko kaldutia horretiko baina bideiatu dugu zuge bizitzen zea, baina jen nola ikustezu zuge burua epezik aurrera horrein elurriaren zaude, baina bego bat. Bueno, ba, orain abanden dizut, nire burua ikusiko dudala mendiko teatzutera orain dik hile zuriagoarekin. Eta, auskalo, bueno, ni elu jaren agitz gustora nago, orain dik bi urte bakarri dara mazkite zuzendaritzan, eta orain, ba, orain dik urte batzutera kospero dut, aguantatuko nagutela. Bai, eta, ba, ba, segurazki elu jarrekin lotua, segiko dut, eta ezpada ala ba, bizitzak behartze tokirin batean jartzen nagoelako, ba, euskararekin lotua seguru bai. Seguru bai, gu jabaituko zaitzeu, edo nola zaudezen tokia, eta bene, eta mila esker eto zeagatik. Mila esker zuri gonbidatzeagatik. Banda ba, agur. Agur.